Egunon eta eskerrik asko, aukera emateagatik, eta lehenik bat eskerrik asko bereziki Itziarri, lan honetan jarri duen kariño guztiagatik, eta Garaziri. Onza egaz izan da bere dekin lan egitea. Hasi edan, lan askoz zabalagoa zen, eta esan zidaten ean, ba, laburtu behar nuela, gauzak askotan laburtzea, ba, ez da errez izaten. Eta Garazik asko lagundu dit, laburpen horretan. Hori izan ondoren, bueno, nire lantxu hau, hemen izenburua esanguratsua da, labur biltzen du, jan eta jabe. Iz joko bada, baina labur biltzen du pixka bat esan nahi dudan. Jan gozatuz eta horretarako, janarekin gozatzeko, ba, dudere gabe, buru jabe izanaz. Gure buru jabetza landuz. Buru jabetza individuala eta buru jabetza kolektiboa. Badago izahera bat, askotan erabili du ETB-en Arginianok, esaten du, lagun biltzen du, esanaz, ongi jatea ez da bakarrik, ez da soilik kalitatezko jakiak erabiltzea, baizik eta baserritaren ongizatea eta naturaren jasangarritasuna bermatzea. Eta laburbiltzen da, nolabait, duen janariak gure bizitzan daukan garrantzi hori. Batetik, janarian gaur egun zaporrik gabeko janaria jaten dugu, gure egunerokotasunean, eta dagoen zirkuitu hori, horren bidez, multinazionalekiko morrontza eta dependentzian bizi gera. Eta beraz, ezi hori apurtu behar dugu, eta lortu behar dugu buru jabe izatea, eta hortarok ezinbestean, hasi behar gara, ingurukua jaten, garaian garaikua jaten, zirkuito laburaren bidez, janariak gure ganatzen, eta esan hori da janaria oa elikadurak elikadura lorrean prozesu guztian dimensio politikoko erabakeak hartzen ditugula. Eta egia da, ez da berdin erosketak egiterakoan, ez da berdin multinazional batera joan edo auzo bateko denda batera joan. Ja, autu bat dago. Autu ekonomikoa, otxurari dagokionez, eta gizarte ereduari dagokionez, autu bat dago. Baina, areago ere bai, ez da berdin frankizia, auzoko frankizia baten erosi, denda txiki izan agen frankizia bat balima da, edo baserritarrekin harremanetan dauden denda txiki batean erostea. Eta zer esanik ez, guk txikitasun horretan nahi dugu auzo bakoitzean sortzea honelako proiektu txikiak bertatik bertara janaria eskaintzen dutenak. Eta hain zuzen ere, momentu honetan egoera nahi deskubritu dut benetan penagarria dugula elekadura logian dagoen kapitalismoaren kontrasanak modu gailurrean nabaritzen diren esparru bat da. Eta okerrena da, askotan ba normaltzat jotzen dugula. Eta hori oso lagia da, gizarteak normaltzat jotzea. Egunero jaten dugunak 4.000 eta 5.000 kilometro egiten dituten janaria izanik. Eta hori nola baita onartzea. Edo normaltzat jotea Euskal Herrian bertan jaten dugunatik eguneko asko jota eguneko 10 izan daitekeela bertan produzitua Euskal Herrian barnea. Edo onartzea eta normaltzat jotzea Espainiako estatuan eguneko 70 jaten dugunatik dutenetik eguneko 70 kanpotik datorrela, horrek esan nahi du hemendik beste guztia kanpora duala. Orduan, multinazionalen inguruan sortu den trama guzti hori benetan
ba, kontrasanez beteri dago eta gure moguntza dakar alor askotan. Dena den, nire ekarpena, azpimarratu behar dut, izan dena, batez ere praktikatik abiatuta, zan nire ekarri nahi dut, edo jatzi dut, nolabait, nire esperientziatik abiaturik. Gero, hausnarketak egin ditut, baina esperientziatik. Eta beraz, lehen esperientzia izan zen, Siberoko gaznategi batei lagundu genien, Euskal Herrian banatu, banatzeko gazta hori, edo zabaldu zedin, ondoren, bultzatu genuen, sortu genuen, errigora izango zen proiektua, Nafarroko erdigunea eta erribera beste Euskal Herri guztiakin lotzeko, eta euskera, lugaldetasuna eta elikadura lotuz. Eta ondoren, proiektu txikiagoak, baina ez esangura gutxiagokoak, labore bezalako proiektuak bultzatzen ditugu. Eta labore, dago batetik oihartzunen daukago labore proiektu bat, jadanik lau urte dara mazki, bostera doa, eta 1200 bazkide ditu, Bilbon, pizka beranduago hasiteko proiektua martxan dago, 600 bazkide ditu, gorpuzten ari diren proiektua dira. Eta hain zuzen ere, esperientzia hori dira batez ere, konsumitzaileak antolatzeko saiakera bat. Nola bait aurre egiteko multinazionalak harrapatu eta desegiten duen esparru hori, gure garatu behar dugu, horren jabe nola lortu ditzazkegun zirkuito propioak jabetza hori aurrera bultzatzeko. Beraz, eta bukatzeko, esan behar dut, gu labore proiektua, batez ere esan genuen, persona batzuk esan genuen, demostratu nahi dugu, posible dela Euskal Herriko herri guztietan, onelako proiektuak modu errazian bideratzea. Eta lanen hasien ginen duela bost urte, esan az, hori bitokita mentza demostratuko dugu. Eta nahi dugu erakutsi, herritar guzti hori, hau ez dela ezinezko, eraldaketa bat. Ez, eraldaketa txikia izanik ere dimensio handia duen eraldaketa dela eta oso posible dela. Gure esku dagoen proiektua direla eta beraz modu erraxa. Eta aldi berean proiektu oso sakonak direla, ze askotan galdetzen naiz eta deno galdetu beharko gineke, zer da buru jabetza edo zer da Euskal Herriaren soberania hain dependiente bali magera gure eguneroko biagizan, funtsezko biagizan batean. Janarian hain dependiente bali magera posible da hitz egitea soberaniari buruz ez badugu batez ere jarrera aktibo bat hartzen. Posible eguneroko tasun horretan aldaketak egitea posible den esparru batean. Orduan guk uste dugu erritagok iraulkite importante bat egin dezakegula, eta Euskal Estatuari buruz hitz egitea, eta horrelako botere erritarrak, edo botere gune erritarrak ez bultzatzea, gure ustez akatsa handia da. Eta beraz, Euskal Estatuari buruz hitz egiten dugunean, zentzu askotan lan egin behar dugu. Baina baita ere, egunerokotasunak ohitura aldatuz, gizartea beste modu batera antolatzeko bidea. Eta hau da, ekarpen bat, esan nahi dugu hori oso posible dela, erraza dela, eta gainera norberaren intereserako oso interesgarria. Oso interesgarria. Praktika horren bidez, gure osasuna defenditzen dugu. Oso kezkagarria dago. Azkenengo azterketa bat Greenpeacek eginda, aztertu dituzte, ez dakit zenbat, ehundaka sagar konbentzionalak, eta konklusio izan da sagar konbentzional horietatik, gutxienez, sagar bakoitzak bost elementu kezkagarriak eta pozoigarriak dituztela. Bost elementu sagar. Horrek esan nahi du, eta zer esan ere, haragiak erabiltzen diren hormonakin, eta erabiltzen diren antibiotikoekin, osasunaren kontra arriskua da,
janari, edozen janari jatea, eta gu uste dugu, defenditu behar dugula gure osasuna. Eta horrelako proiektuak, gure osasuna defenditzeko oso proiektu interesgarria ari gela. Eta horrekin batera, noski, bestelako ekonomia solidario bat egiten ari gela. Proiektu txiki batzuk bideratzen ari gela, bertako ekonomia sustatzen ari gela. Eta zer esanik ez, naturaren alde, apustu oso importante bat egiten ari gela. Ni, galdetzen dut, movimendu politiko asko jarri dute, beste Ezkerra Abertzalea jarri du helburu bezala transizio ekologikoa di lehentasuna ematea. Transizio ekologikoan erpin asko ditu noski, eta noski borrokatu behar degula multinazionalak aldatu dezaten beraien jarrera, eta estatuak aldatu dezaten beraien jarrera. Baina multinazionalen eta estatuen esku uste manema dugu planetaren etorkizuna galduta gaude. Beraz, planeten etorkizunaren apostu bat egiteko modu egokiena da, onelako proiektuak bultzatzea. Hain zuzen ere, aditu guztiek esaten dute, hain zuzen ere, elikadura industrialean erabiltzen diren herbizidak, pestizidak eta beste ongarri kimikoek, produziz dutena isurien, gasen isurien, eguneko hogeita maretiko, hogeita amabostera. Beraz, horrekin bat da, pestizidekin batera kontuen izaten bali madugu, ze ondori dituzten garraioak, eta zema kilometro egiten diren janaria galde bat edo bestera, ez dago zer esanik, ba oso egoera larri batean aurkitzen girela, baina gure esku dagoela neurri batean bederen, hori, buelten batean eta iraulketa bat, edo gutxienez, eralaketa bat ere heltzeko.